Ongi etorri 2022ko ediziora, Txumaren oroimenezkoaren 2022ko ediziora, ongi etorri Berangora, lehenengo etapa hemendik Berangotik abiatuko baitzen, ekainak 10 eta berriz ere beste urte batez Berangon ginen Txumaren oroimenezkoa abiatzeko. Hementxe ikusten duzuen bezala, lasterketaren atarian, zuzendarien bilera, epaimai teknikoarekin egingo zen, hainbat zalantza eta argibide emateko, eta zoriontsuak gu berriz ere Txuma geneukalako, hementxe talde aurkezpena, hainbat talde aurkezten ikusiko ditugu, hortxe Ipar Makina taldea, Irungo taldea, eta hementxe Arritxu Iribare bai, lasterketako speakerra, eta esan bezala Berangon ginen eta guazen bere alkatearekin hitz egiteko. Anabel Landa, Berangoko alkatea. Ze garrantzitsuak diran horrelako lasterketak herrietan izatea, ez? Benetan guretzat garrantzitsuak. Berangorako eta bai herriko inguruko herrietzako be bai. Oso garrantzitsua da olako lasterketak egitea umeekaz, ume kadeteekaz, eta nolabait arrobia sortzeko eta eurek giro hau benetan ikusteko. Lasterketa motoan ikusi zaizugu, disfrutatu dezuzuk ere karreraz, ez? Bai, izan ez gero motorrean joaten naz, eta benetan disfrutatu egiten dut, bai. Eskerrik asko, Noel. Zeuri, Eta hortxe, alkatearekin hitz egin da, dagoeneko jarraitzen genuen, talde aurkezpenarekin, hortxe Omar Fraile taldea, Muria Zarratia taldea, eta esan bezala, Txumaren hasieran ginen, Txumak 3 etapa izango zituen, ekainak 10 eta 12 artean,
Berango lehenengoa, bigarrena Erandio ohikoan eta hirugarrena Leioan. Ohikoak diren 3 udalerrietan izango ginen, urtero alternatzen dijoaztenak, eta hementxe talde gehiago, Andoain taldea, hortxe duzue, Seguros Miribilla taldea, Bilboko taldea, eta hainbat talde, guztira 39 talde genituen Txumaren oroimenezko honetan, benetan partaidetza bikaina 200 txirrindulari, eta gogoratu hau dana beti Elkar Kirolakek antolatzen duela, kizue esperientzia handiko lantaldea dutela. Afizionatu mailan adibidez, Europa osoko talderik zaharrena dute, bake taldea, eta beraz, benetan esperientzia handiko lantaldea dute, lasterketak eta txirrindularitzan oro har, beraz, esku honetan zeuden txirrindulariak hementxe, lasterketa tarian prestatzen, eta dagoeneko oraindik ere talde gehiago ezagutzen gindoa zen, Isidoro San Justo, Kantabriako taldea, hemen ere hainbat euskaldun genituen, bai Bizkaitarrak, iparraldeko txirrindulariak, Entente Abiron Baione taldearekin, Gipuzkoarrak eta Arabarrak genituen hemen, eta hainbat talde, hortxe Kajarrula Nikolan taldeko Gipuzkoarrak, Goierritarrak, Norinber taldea, eta talde bat berezia bazen, berezienen artean, etxekoak ziren, noski, bake taldea zen lasterketako talderik bereziena, etxean lehiatzen ari ziren, eta guazen hortaz ezagutzera taldea, bai kirol zuzendariarekin, June Herrerarekin, eta baita ere liderrarekin, Ibai Bilaterekin, ea ze kontatzen diguten. June Herrera, bake taldeko zuzendaria, etxeko lasterketa korritzear zaudete, txuma lehiatzear zaudete, ekipoarentzat beti ilusionantea den lasterketa, ez? Bai, ilusio handia dauz, eta ia zerataraten dan. Ze txirrindularik parte hartuko dute txuman, bakerekin? Oin dauz nahiko fuerte, nik uste dut, dauz ilusio handia gaz. Ez dakitzean ibilioko iesen karreran, baina entrenaten badabiliz, así que ia, zerataraten dan. Ilusio gaz badauz, así que... Kategoria honetan importanten da beti ezitzea eta ikastea da, ez? Bai, hori da. Eta Elkar Kirolak nola erakusten die txirrindularitza? Bereziki disfrutatu behar dabe, eta gero ondo pasatzea eta disfrutatzea. Ibai Bilate, txuma korritzeko, etxeko karrera korritzeko, taldeak antolatzen duen lasterketa korritzeko, ze espero duzu egitea? Ateratzen bada, baina pelotoian sartzea ondo zegoen. Ondo ibilitzea denboraldi honetan, etxeko lasterketa beti berezina izangoa. Bai. Nola izango da ibilbideaz? Nola jokatuko da txuma? Daude bira luze eta bat motx. Ze espero du Ibai Bilatek? Zerekin amesten du? Hirugarrena egitea oso ondo egongo zegoen. Eskerrik asko. Eta hortxe lasterketa hastear eta Berangon lehiatuko zana, Anabel Landa hor etxeko txirrindularekin, baita ere Javier Garziarekin, antolatzaile nagusiarekin argazki ateratzen, eta noski Euskal Herrian, zerrazi baino lehen, aurreskoa egingo zen.
Eta orain bai, behin aurreskua amaituta, zinta mosketa, alkateen eta antolatzaileen partez, eta lasterketa abilatzear genuen, hortze azkeneko argazkiak, baketaldeko txirrindulariak aurrean, eta orain bai, irteera neutralizatua abiatuko zen lehenengo etapa honetan, eta bitartean goazen ezagutzera gaurko ibilbidea hortxe duzue, bibirai, bai bilatek ezaldu digun bezala Sopelana eta Plentxe inguruetara, beti Urdulizeko mendate egotzen, eta azkeneko bira bat, Sopelanan eskuinera eginda Urdulizeko mendatea zuzenean igotzeko. Eta orain bai, irtera erreala, aurretik 58 kilometro, eta zera-ziratik hortxe dituzue Purito Talesan taldeko txirrindulariak, lasterketa buruaren posizioak hartzen tropel buruan, eta aurreratzen dizuegu dagoeneko protagonistak izango zirela 3 egunetan zehar Purito Talesan taldeko txirrindulariak, hortxe lehenengo erasoak, eta oso laster hortxe Adria Perikaz genuen mugitzen, baita ere hainbat eta hainbat talde ibiliko ziren lehenengo kilometro hauetan mugitzen, goraka aterako ziren txirrindulariak Plentziara bidean, barrika inguruan errepide honek hainbat gorabehera ditu eta horiek aprobetxatu zituzten ihesaldi bat sortzeko, eta hortxe ikusten duzue bezala, hainbat eta hainbat talde zeuden lehiarako prest ihesaldia bilatzeko, eta aipatu bezala Adria Perikaz katalana genuen guztion aurretikan erasora, orain Norin bertaldeko txirrindulari bat, atzean Kajarroaliko lan taldeko Auritz Mendia genuen kontraerasoan, Auritz Mendia Euskadiko txapeldunan, bigarren urteko kadeteetan, eta hementxe, eguneko lehenengo ihesalditxoa, tartetxo bat irekita, Norin bertaldeko txirrindulari honek, baina segituan Purito Talesan taldeko txirrindularien partez kontrola ezarrita, eta segituan harrapatuko zuten Norin bertaldeko txirrindulari hau, eta eraso gehiago jarraituko zuten, kadete maila honetan klasikoa, eta beti horrela izaten da, hainbat eta hainbat eraso izaten ditugu egunean zehar, hortxe Euskal kostaldearekin, Bizkai mendebaldeko kostaldearekin, hainbat itxaslabar izugarri politekin, barrika eta Sopelana inguruak, eta orain bizkaitar bat, Kafe Dromeari taldeko txirrindulari bat izango zen erasora pasako zena, eta metro batzuk irekitzen saiatuko zena, ikusten duzu tropel handia genuen txuman, 200 txirrindulari Euskal Herrikoak, eta baita ere kanpotik etorritakoak, bai Espainiatik, gehien bat, eta ikusten duzuenez, talde tropel polita genuen, oso azkar abiatu zana, eta esaten duzuen bezala, 200 txirrindularitako tropel bat osatzeko antolakuntza bikaina gainera 3 egunez, eta horrelakoaz da txumaren antolakuntza, hortxe ikusten dituzuen udalei esker, udalen laguntzari esker, lasterketa aurrera ateratzea lortzen dute, kadete mailakoentzat, profesional mailako profesional mailako antolakuntza bat eskainiz kadetei, eta lasterketa eta itzuli bat lehiatzeko modua erakusten diete kadete oso garrantzitsua dana euren heziketan, ibilbide laburrekin, 50 kilometro inguruko karrerekin, baina esaten dizugun bezala antolakuntza bikainarekin. Hortxe jarraitzen dugu Purito Talesan taldeko txirrindularien mugimenduak ikusten, Purito Talesan taldeak dagoeneko badakiela zer den irabazte Euskal Herrian aurten, Gasteitxoak txapelketan, Zangozan ospatutako lasterketan, bai lehenengo urtekoen lasterketan, bai bigarren urtekoen lasterketan, talde honetako txirrindulariek irabazi zuten lasterketa bakoitza. Beraz, Euskaldunak badakigu oso indartsuak direla, eta badakigu dagoeneko eurak jarraitu behar ditugula lasterketan, eta erraz da hauek jarraitzea, ze beti aurrean ikusten genituen, hor ere MMR Akademiko bilbotarra, Marko Martin Cuevas ikusten genuen lasterketa buruan, eta dagoeneko Urdulizera bidean, lehenengo mendatea igotzera bidean, lasterketa hautsi gabe, baina etengabeko erasoak tropel buruan.
Eta hortxe dagoeneko tropelburua Orduliziko mendatean gora, kilometro hauek kurba askorekin dira, oso interesgarriak erasoak botatzeko, azkar lortzen duzulako tropelaren begibistatik aldentzea, eta beraz oso mendatea proposa da, eraso bortitz batekin, eraso gogor batekin tartea irekitzeko eta gero zaila izateko, orain 44 kilometro geratzen ziren. Maldabera arriskutsua zen, hori bai, berangora sartzeko bide estu, baserri bide batzuk zeharkatu behar zituen tropelak eta horrek tropela luzatzea asko eragingo zuen. Eta Urduliziko mendatean gora, hortxe dituzue txirrindulariak eta hementxe dagoeneko bera iritsita, lehenengo itzuli handia beteta 38 kilometro geratzen ziren helmugarako eta oraintxe tarteko helmuga lehiatzen, helmugatik pasatzean puntuak emango zituzten eta Purito eta Desan taldeko txirrindulari batek eramango zituen puntuak hortxe duzue, helmugatik pasatzean tarteko helmuga horren puntuak zeuden eta txirrindulari honek, astindu bat eman dizion tropelari eta Maldabera txiki honetan tropela luzatu eta tertea ireki nahian zebilen Purito eta Desan taldea talde indartsuena izan da ere bazegiten mugitu behar zirela eta hasiera-hasieratik indartsu atera ziren katalanak. Dagoeneko bigarren itzulia hasita Sopelanan zehar, hortxe Biron Baione taldeko txirrindulari baten eraso, hortxe pantaiaren eskuinaldetik hainbat euskaldun osoadik, Jarroaliko lan taldeko txirrindulariak, baita ere Limusin taldeko txirrindulariak eta hortxe Sopelanatik irtetzen zirenean berri bere barrikarako eta plentzirako errepide hartuko zuten txirrindulariak eta berriz ere Maldagora eta Maldabera hasiko zen, oso ibilbide interesgarria tarteak irekitzeko, baina momentu ez ezin duen ikusten inolako tarterik irekitzen zenik, eraso pila bat ikusten ari ginen, hori bai, baina inorrelako lorpenik gabe, ez zuten lortzen tropela mostea eta momentuz, aia tropel osoa elkarrekin zijoen, hortxe Biron Baione, Baionako taldearen lana, erritmoa gogortzen, baina atzean oso ondo kontrolpean zuten dana Purito eta Desan taldeko txirrindulariak, talde honetan, esan beharrik ez dago, talde honen babesle nagusietako Purito Rodríguez dela. Txirrindulari profesional oia, katalana, orain bere eskola babesten duela eta egia da belaunaldi oso oparoa atera zaiola eskolan, hortxe ikusten duzue, hainbat txirrindulari zeudela tropel buruan eta tropela oso luzatuta, atzetik ere jende desente geratuta zegoen dagoeneko, baina oraindik ere tropela handia zen eta oraintxe erritmo gogorrarekin barrikako igoeretan geroz eta hankina gehiago izango zuten hanketan txirrindulariek eta oraindik ere etapa erdia izango zuten txirrindulari gazte hauek, oso gazteak dira oraindik ere, baina ikusten ari zareten bezala ikuskizuna emateko jaioak dira, eraso asko, mugimendu asko, eta hori beti oso polita da guretzat.
Hortxe berriz ere tropela Urdulizko mendatea hasi baino lehen, bigarren aldiz, ikusten duzue, Biron Baione taldea oso indartsu eta oso lehiakor atera zara, baita ere Binatinarra Bolintxo taldekoa ikusi dugu lasterketa mugitzen, baina aipatzen genizuen bezala, oraindik ere inorrek ez zuen lortzen lasterketa apurtzea edo gutxienez aurrera egitea, inolako saiakerak bai, oraintxe Biron taldea bi txerrenduarekin, baita ere Ander González, Kajarrola Nikolan taldeko txerrenduaria eta Adria Perikaz ere Purito eta Esan taldeko txerrendularia, eta esan bezala, nahiz eta tropela geroz eta txikiagoa zen, baina apurtzea ez zegoen, ez zuten lortzen tartea apurtzea, eta pixkanaka kilometroak pasatzen ziren, eta baretez ere Purito eta Esan taldeak ondo kontrolatzen zuen, ihesaldirik gabe, erraz izango zuten hurrengo kilometro hauek kontrolatzeko. Hementxe ia Urdulizeko mendatera iristear zeudenean txerrendulariak. Hortxe Purito eta Esan, F2 informatika, Zornotzako taldea, baita ere Luiando taldea, Camargo taldea, Kantabriako talde Espainiarra ere aurrean kokatuta zegoen, eta tropela ikusten duzu oso luze eginda, baina nahiko osatuta 20 kilometro geratzen ziren besterik ez, eta oraintxe mendiko sailkapenerako esprinta lehiatzen, Purito eta Esan taldeko txerrindulariak eta Luiando taldeko txerrindulariak, erritmo gogorra ematen azken malda honetan, azken metro hauetan, eta berriz ere jetxiera arriskutsu hori hasiko zuten txerrindulariek, adi egoteko jetxiera, hortxe oso ondo mugitzen, eta berriz ere bera, ikusten duzu, tropela hautsi gabe malda bera, nahiz eta asko luzatzen zen, errepide estua zelako, baina ez, eta dagoeneko azken itzulian sartuko ziren txerrindulariak, ermugatik pasatzea 14 kilometroen faltan, lehenengo tarteko muga izango zuten berriz ere, eta azkeneko itzuliaren bila joango ziren tropeleko txerrindulari hauek, hortxe Ander González esprintatzen, Kajarrola Nikolan taldeko txerrindularia, Marc Pradinestos, baita ere, Purito eta Esan taldeko txerrindularia, berak eramango baitzuen lehia, berak eramango zuen tarteko helmuga, eta orain Ander González pixkat, bada ere, saiatuko zen, tartea irekitzen, hor esprintean metro gutxi batzuk ireki zuten, eta aukera zuten, baina ez, eta orain berriz ere Purito taldearen beste eraso bat, edo kontra eraso bat, eta hainbat txerrindulari. Eurei jarraika hasten baziren ere, zaila egiten ari zen apurtzea eta tropelak bikain kontrolatzen zuen lasterketa. Hamabi kilometro besterik ez helmugurako, dagoeneko azken itzulian sartuta, 12 kilometro eta Urduliziko mendatean gora ikusi behar genuen, ea zer gertatzen zen azkeneko igora honetan.
Eta hortxe, lasterketa osoan zehar eta osoan zehar ikusi bezala, erasoak etengabekoak ziren Urduliziko mendatearen azken igoera honetan, baina inorrek ez zuen lortzen, ez da orain FB informatika eta fundibide taldeko bitxerrendularik metro gutxi batzuk irekitzea lortzeu bazuten ere, ez zuen inork lortuko Maldagora irekitzea. Hortxe bi txerrendulari hauek ikusten duzue eskarra eskuin une oro, baina metro gutxi batzukin erraza zen arren tropela begibistaz galtzea edo tropelak zu begibistaz galtzea, ez zuen den lortuko, eta hortxe mugimendu gehiago, jende dana naiz aurrean egon nahi zuen, zekitelako aurrean egote oso garrantzitsua zen, gero Maldabera aurrean sartzeko eta sprintean ondo sartzeko, Maldaberak erabakiko baitzuen sprinteko kokapena, eta hortxe Purito eta baita ere fundibide taldeak ondo kokatzen saiatu ziren, Beñat Inarra baita ere Olintxo taldeko txerrinduaria tropel buruan, eta hortxe mendatera iristear zeudela, tropela bat eginda eta ikusi behar genuen, etxera arriskutsu horrek zer esana emango zuen lasterketan. Hortxe, Odei Muñoz, fundibide taldeko txerrendularia tropela gidatzen azken metro hauetan, niko puntuak ere bagenituen mendate honetan, berriz ere, eta 6 kilometro besterik ez ziren geratzen helmugarako, 6 kilometro Maldabera arriskutsuak adi egoteko eta ondo eta egon beharreko puntuak, eta hortxe Adria Perikasen esprinta puntu bila, eta mendatea pasaren bezain laster, eskuinerako kurba itxia, eta Maldabera hasiko ziren, eta egun osoan ikusi bagenuen inork ez zuela lortu tartea irekitzea, azkeneko jetxera honetan, azkeneko jetxeretan hor ikusi duzue, Koral Barezek erasoa joko zuen, Adria Perikas eta Ruye Pareta bere atzean jungo ziren, hortxe dituzue, eta esprintean Ruye Paretak lortuko zuen garaipena, hortxe duzue Paretaren garaipena, bigarren Koral Barez, hirugarren postua Adria Perikas entzat izango zen katalana, hortxe segundo interesgarri batzuk galduta sartuko zen Pareta esprintean, helmugan, eta jarraian tropela sartuko zen, Perikas 18 segundo galduta sartuko zen, eta tropela 28 segundoko tartearekin salduko zen Marcos Freire, Oskar Freiren semea izango zen lehenengo txerrindularia tropelean. Hementxe bigarren tropela, eta esan bezala, Ruye Paretak lortu zuen garaipena berango, beraz egin genezaken hoberena da protagonista entzutea eta Ruye Paretaren hitzak entzutea, etapa bukatu eta gero bere sentsazioak eta bere sentsazioak txuma oroimenezko honentzat. Ruye Pareta, zorionak, felicitats, primera etapa de Chuma, primera victoria, ¿cómo ha ido el día? Pues muy bien, la verdad es que estoy muy contento por esta victoria de hoy. Ha sido un día en que no habéis conseguido romper en ningún momento, el equipo ha controlado bien, pero hasta el último bajada no habéis conseguido romper. Esa bajada ha sido realmente rápida, ¿no? Sí, la verdad que arriba ya nos hemos encontrado yo, Adrià y Héctor, y en la bajada nos hemos conseguido ir yo y Héctor, y Adrià se ha quedado un poco más atrás y en el sprint pues hemos podido llegar primeros. El liderato es importante este primer día conseguirlo, ¿no? Sí, es muy importante para mí y es un gran logro. Tocará defenderlo. Sí, mañana veremos a ver qué pasa y cómo lo defendemos. Zorionak. Muchas gracias. Hortxe Ruye Pareta, sailkapena duzue, eta Txuma zergatik dan berezia, hurrengo elkarrezetan ikusiko duzue. Rubén Pérez, director del Burgos BH, aquí también presente en la Txuma, apoyando al Calquirola y también apoyando a los jóvenes valores de ciclismo, ¿no? Sí, al final, oye, es una carrera muy bonita aquí en Vizcaya, con muy buena participación y la verdad que hay que apoyar ya desde estas categorías, ¿no?, al ciclismo, y esperando que salgan figuras aquí, ¿no? Ciclismo base, pero que el Calquirola organiza con mucha profesionalidad. Sí, no, es una carrera que está muy bien organizada, es una carrera muy buena y lo que te digo, ¿no?, al final a los chavales jóvenes también hay que empezar a apoyarles, a darles ilusión
y a ver si seguimos teniendo futuras estrellas aquí. Hoy en día que cada vez se ficha más joven, también os servirá un poco para fijaros un poco cómo viene la cantera, ¿no? Sí, hombre, obviamente ya en estas categorías se ve el que tiene, ¿no? El que puede llegar lejos y no está de más, ¿no? Ir vigilándoles ya, ir sabiendo quiénes están ahí y tenerles el ojo echado. Eskerrik asko. Zuei. Hortxe Ruben Pérez, Burgos PH taldeko zuzendaria, eta esaten genuen oso garrantzitsua da lasterketa hau, profesional hoi eta profesional mailako teknikari ugari biltzen dituelako, baita ere profesionalak, eta testigo izaten dira lasterketaz, eta hori oso garrantzitsua da ere, eta dagoeneko bigarren etaparekin gaude, hementxe duzue Erandion lehiatuko zen etapa, Erandio goikotik atera eta iritseko zen etapa, hortxe irtera aurreko uneak, ikusi duzue Kirongo ospitalerako mendatera hiru aldiz igoko ziren txirrindulariak, lehenengoan neutralizatuta, eta hirugarrenean gainera hortxe aurrezkoa, barkatu, azaten ginen bezala aurrezko bukatzera itzoin dugu. 3 aldiz igoko ziren Kirongo ospitalera, lehenengoan neutralizatuta, eta hirugarrenean igota gero, goiko landa, Garagarotegitik igotzen jarraituko zuten, azken maila gogor bat, eta hori izango zen bigarren etapa honetako menua, hementxe txirrindulariak irtetzeko prest, eta hortxe Erandio goikotik ateratzen, berriz ere 200 txirrindularietako tropel handi bat, eta esan bezala lehenengo kilometro hauekin neutralizatuta egingo zituzten Kirongo ospitalean gora, eta gora iritsi bezen lasterketa eta lehia abiatuko zen, hasieratik hortxe profila ikusten duzue gaurko egunez, hasieratik erasoak eta batez ere mugimendu ugari ikusiko dituzke 56 kilometro izango zituen lasterketa honetan, lehenengo erasoak gaur bai kilometro batzuk irekiko zituen, Alejandro Herrero, Norimber taldeko txirrindularia, dagoeneko ikusten duzue super tak postura galarazita dagoen arren, txirrindulariak pixkanaka ari dira postura eta modu berriak bilatzen lasterketan eta bizikletan azkarrago joateko, eta 50 kilometroren faltan lehenengo pasaera helmuga lerrotik tropelak ondo kontrolatzen zuen distantzia, gaur bai liderren taldeak, Burituta esan taldeak, eta baita ere gainerako taldeek esaldiak alde egitea nahi zuten, mendateko gorragoak zeuden, beste modu batea lehiatuko zen lasterketa zen, eta Alejandro Herrero kilometro gutxi batzuk egingo zituen bakarrik, baina Erandio bera, Bilboko itsasadarra parera jeistera zeudenean, harrapatuko zuten iesitako txirrindularia, eta ikusten duzu berriz ere erasoak hasiko ziren, eta erasoak botatzen lehena berriz ere Abiraun Baione taldea izango zen, berriz ere erasora pasata, gaur bai Puritota esan taldeko txirrindulariak ondo kontrolatuko zuten lasterketa, txirrindulari hauek bazekiten zer zan itzuli bat defendatzea eta irabaztea ere, lasterketa asko irabazten ari dira aurten. Eta, gandikien kaete mailan izan da, gutxienez aurreko gunen bezala saiakera asko ikusiko genituela, ikusteko zegoen, baten batek
distantzia nahiko irekitzea zuen, aurreko egunen ez bezala, edo tropelak berriz ere kontrol estua ezarriko zuen bigarren etapa honetan Erandio goikoan ligatzen ari zena. Hortxe mugimendu gehiago, esaldi saiakera gehiago, limusin taldeko txirrindularien ikusi dugu berriz ere. Ikusten genituen, lasterketa mugitzen, bigarren aldiz, orain bai lehian zeudenean igotzen ari ziren Kirongo ospitalera, eta hemen beste txirrindulari gehiago, Juan Jimeno taldeko txirrindulariak genituen erasora pasatzen, bertan txirrindulari hau tartean ikusten duzuen bezala, eta 37 kilometro geratzen zirenean, ordu bete inguruko esfortzua geratzen zitzaienean, tropelean dagoeneko estutasun, oso tropel luzatua, eta aurrekaldean sailkapen nagusiko txirrindulariak, Marco Martin, baita Ekor Alvarez eta hainbat txirrindulari kontrolanak egiten, Ekor Alvarez orain lasterketa mugitzen, mendiko sailkapeneko puntuak eskuratze aldera, Ruie Pareta bere gurpilera oso ondo kontrolatzen, baita ere Marco Martin genuen oso adi gaurkoan, eta orain Adria Perikaz izango zen erasora pasako zena, eta oraintxe lasterketa burua, tropelak kontrolatzen zuen lasterketa burua, baina oso erritmo azkarrarekin eta abiadura handiarekin ari ziren orain Maldabera, orain Inigo Uria genuen, beste bit txirrindulariarekin, Camargo eta Cajarrulal taldeko txirrindulariak, hauek genituen lasterketa buruan, tartean adibidez, 105 Dortxala, Sustrai Musika, Cajarrulan Ikolan taldeko txirrindularia, beste txirrindulari bat gehituko zitzaien, eta baita ere, orain berriro ere Erandio bera iristean, Bilboko itsasadar parean, eraso saiakera gehiago, Norinber taldea, Juan Jimeno taldea, Limusin taldea baita ere, eta hortxe ikusten duzue Euskal Herriko puntu aberasgarrienetako bat, Errontegi zubiaren ondoan, paisai berezia, paisai industriala dugun, eta hementxe lasterketa buruan orain Samuel Alonso izango genuen EKT taldeko txirrindularia, Ekiparte Promesal taldeko txirrindularia, baina tropel buruan Purituta esan taldea Adria Perikazek berak ondo kontrolatuko zuen, eta eraso gehiago orain Mario Gomez izango zen erasokora pasako zen txirrindularia.
22 kilometro geratzen ziren helmugarako lasterketa buruan bi txerrindulari genituen, Mario Gomez, Camargo taldeko txerrindularia, eta baita ere Pello Albizua, Lujando taldeko txerrindularia, hortxe dugu Albizua, eta benetan oso mugimendu interesgarria bi hauena, lasterketa burua harrapatu zuten, bi txerrindulari hauek gazteak biak, eta iaia azkeneko aldiz, zaila hasiko zuten, azkeneko aldiz, sartuko ziren zirkuitoan, eta hementxe tropelean, orain bi aldiz zigorko ziren bai Kirongo ospitalera, lehenengoan aurrekoetan egin bezala, eta laugarrenean igotzen hasi, baina gero goiko landa Garagordetegirako errepidea hartu eta bertan erabakiko zen etapa segurunik. Hortxe duzue, Kirongo ospitalerako malda azkeneko aldiz igota, eta hortxe dituzue lasterketa buruko bi txerrindulari hauek, Mario eta Pello lan bikaina egiten, 12 kilometro geratzen zitzaien azkeneko aldiz, orain bai, helmuga lerroa zeharkatzen, 12 kilometro geratzen zitzaizkien, ikusi bar genuen, nola manejatzen zuten errenta txiki hura, atzetikan liderraren taldea bera, erritmoa markatzen hasi zen, bazekiten aurreko bi txerrindulariak harrapatzeko beharra zutela, eta aurrera ari ziren, gainera hemen zuzendarien laguntzarekin pingadilloa baimenuta baitago. Eta orain bai azkeneko igoera sartzen ari ziren, lehenengo satia aurreko igoeretako berdina zen, eta jarraian, lasterketako une estugunean sartuko ziren, eta hortxe oso adi FB informatika taldea, Odei Muñoz ere, lehen Euskalduna sailkapen nagusian, Adria Perikas, Marco Martín, Ruye Pareta, Maio Doriarekin noski, eta hortxe genuen erritmoa, eta segituan bai Albizua eta Gomez harrapatuko zituzten, beraz peloton grupe igoeran, eta lasa ikusten genituen, tropela oraindik ere nahiko handia zen, eta hori da. Horrela sartuko ziren, eta gure motoak aurrera hartu izan zuen, baina bai ezan errepide estu eta gogor horretan lasterketa luzatu eta txikitu zela, eta bi txerrindularik aurrera hartu zutela, Hector Álvarez eta Adria Perikasek aurrera hartu zutela tropelari, eta hortxe dituzue esprintean Adria Perikasek irabaziko zuela Erandioko helmugan, segundo gutxi batzutara, Hector Álvarez sartuko zen eta lider postua irabaziko zuen, hirugarren postua Ruye Paretarentzat izango zen, denbora desente galduta, laugarren postua lehenengo euskalduna Igor Iriarte, eta bosgarren postua ere beste euskaldun batentzat Aimar Quintana Castillorentzat izango zen 33 segundotara, hementxe Odei Muñoz ere lehenengo euskalduna lehenengo etapan sartuko zen, Karranpekin, min askorekin hanketan, bere maiota galduta Igor Iriarteren mesedetan, eta hementxe hainbat eta hainbat tropeltxo sartuko ziren, azkeneko mendate hori oso gogorra izan zen, eta horren bestez ikusten duzuen bezala lasterketa guztiz txikitu zuen, eta esan dizugun bezala Adria Perikas izan zen lasterketa etaparen irabazlea, eta lidergoa Hector Álvarezek eskuratu zuen, beraz guazen bi protagonista hauek entzutera.
Bueno, ¿qué tal ha sido la carrera de hoy? ¿Qué tal la has visto? La he visto muy bien, ya vi el circuito y me ha gustado un montón, se acercaba a mis características, pero hemos llegado al último puerto donde se ha decidido la carrera y nos hemos ido 2 y hasta abajo, hasta meta, a tope, y me ha ganado el sprint, pero muy contento. ¿Qué expectativas tienes para la prueba de mañana? Bueno, mañana va a ser un día duro ya que vendrán ataques, pero habrá que defender este liderato, que estoy muy orgulloso de llevarlo hoy. Vale, ¿consideras que la prueba de hoy ha sido dura, ha sido especialmente dura? ¿Cómo la has visto? Sí, la verdad es que ha sido muy dura, ya que era un constante sube y baja, y luego el puerto final, que era un rampón, que era muy duro. Hortxe podiumean Adria Perikaz, etapa irabazle bezala, Erandioko alkatearen eskuetatik jaso zuen saria, hortxe eguneko sailkapena. Adria Perikazek 2 segundatea zizkion, baina ere Koral Barrizentzat izango zean. Hortxe duzuen liderraren maiota, 2 egunez bigarren postua eskureduta, Koral Barrizek dagoeneko 14 segundoko aldea zuen paretarekiko eta 15 Perikazekiko, eta hortxe ikusten duzue alkatea, guazen ere beharekin hitz egitea. Erandioko alkate Andrearekin. Oso emozionantea izan da, egia esan, batez ere azkenengo buelta, mendiaren, mendi edo igoera lehiaketa izan da horretan, hor oso gogorra ikusten zitzaien gogoz, egia esan harrigarria da, ezta? Jartzen da ben indarra eta gogoa, hain gazteak izan da, eta benetan hemen badago kantera. Pozik, lasterketa herrian ikusteagatik. Bai, pozik lasterketa herrian ikusteagatik, herriko batan batzuk ere lasterketan ikusteagatik, eta batez ere herrian gure biztanleen artean sortzen dagoen espektazioagatik. Egia esan ikusleak eduki dugu, karreraren leku guztietan, beti errespetuz jokatzen, eta igartzen da ondino txirrindularitzarekiko badagola hor zaletasun handia. Hortxe, Aitziber Oliban, Erandioko alkateak emandako bere ikuspuntua lasterketarekiko, Anabel Landa Erangoko alkateare gaur genuen lasterketan, eta guazen azkeneko etapan zer gertatu zen ikustera, 3. etapa Leioan ospatu zen, Leioa inguruetan bildu ziren, gainera Leioa jaietan zegoela, eta lasterketa baino lehen, etapa baino lehen, guazen Ruben Gorospekin hitz egitea. Uste dut Espainiatik importantiena dela, eta jente eta ekipo guztiek etorri gure horretan, zezegaitik izango da. Eta guk laguntzen, hori preska gauz. Gube holantzik ibilingen txan gaztetan, da gube laguntzeko beste batu preska gauz. Laguntzekoz gain, aprobetxatuko desu astea inola datozen ikusteko, ez? Bai, importanti da, hori garrantzitsu da, ikusi zalan datozen gaztiketan. Ikustu dut, momentu honien gauzela, ezta? Egon zan epokatxo bat, iguel bajatxo bat egon zala, baina momentuetan, ikusten da barriro egon dauela, afizinuk eta maila, eta, hemetik haber zenbat profesional mailatara altzetan dan. Eskarrik asko, Ruben. Venga, zueri. Gorka Garrikagoitia, Cofidis taldeko zuzendaria, eta hemen txuman dela laguntzen, ez dakit lagunduko izun etorkizuneko izarra jarraitzeko, baina gutxienez bultza bat emateko Elkar Kirolaki eta oinarrizko txirrindularitzari, ez? Bai, arratsaldeon, eta nik uste dut importantia dela guraldeatik nazta profesionaletan egon, honek azpiko kategoritzak jarraitzea, eta nik eurentzako uste dut motivazio txiki txube dela gu ikustea mende bai. Txumako antolakuntza ia profesionala dela, goi mailako antolakuntza da kadetetan, ez? Bai, holanda ez da, beti da nik txuma karrera importante izen da, niko indala urte asko irabazi naben apsin hauetan, eta noiz egitzen dabe kadetiekaz eta oso antolakuntza profesionala dela esango genduko. Nola ikusten dituzu kadeteak? Badago baten bat ja arreta ditu dizula? Aztion ikusko guk, hau da nik uste dute dauen karreraik importantenetarikoa, eta hemen ikusko gu batan bateko hori burutxe erakusten da ben. Eskarrik asko. Lezueri. Hortxe, Ruben Gorospe eta Gorka Garrikagoitia. Gorka Garrikagoitia gainera esan zigula txuma irabazita zuela. Hementxe, 3. etapa honen profila eta mapa, lehenengo itzuli bat, lehenengo gunean bezala Urduliz inguruetan, eta jarraian Leioako mendatea ikusko zuten, EHUko mendatea.
Eta hortxe, irtera marran, ikusten genuen Arritxu Iribar, Igor Iriarterekin hitz egiten, lehenengo euskaldunaren maiota sonian zeramala, eta irtera neutralizatua dagoeneko, 75 kilometro gaurkoan, erabakitzeko zeuden ea nork irabaziko zuen txuma, Hector Alvarezek maiota zuen, ikusi bar genuen, ea maiota mantentzea zuen edo ez, Purito eta de Santa Lea, Perikas eta Paretarekin oso zail jarriko zioten Alvarezi lan hori, baina saiatu bar ziren eta 75 kilometro ordu terdi inguruko lana zuten horretarako. Hasieran lasaiago atera ziren bai gaurkoan, baina hasieratik begira zeintzuk pasako ziren erasora hementxe Ruye Pareta zan erasora pasa zan txerrendularia. Hortxe duzue Pareta oso planta onarekin txerrendulari handiak eta mailan ibiltzeko, garapena mugitzen malda gora, Urulizeko mendatean gora, eta tropelak ez zion utziko, zuzenean Hector Alvarezek erantzungo zion, hortxe duzue, Marko Martin ere oso adi ibiliko zen bilbotarra, eta ikusten duzu, lehenengo kilometro hauetatik zailkapen nagusiko lehia hasiko zen, zuzenean erantzuten berriz ere Adria Perikas, bere taldekidea harrapatu eta Perikas erasora pasako zen, Hector Alvarezek lan handia izango zuen gaurkoan Purito eta de Santa Leko txerrinduaria kontrolatzeko, baina bera indartzu zegoen eta ikusteko genuen bai, ea lortuko zuen ez, zenean hortxe duzue Adria Perikas erasora pasatzen, hortxe Perikas fundibide taldeko Aimar Quintana edo Aritza Allende ere baziren erantzuten, eta hortxe, Urduliziko mendate honetan dagoeneko lehenengo 5 kilometroetan zu handia ikusten ari ginen zailkapen nagusiagatik, bazekiten Purito de Santa Leko txerrindulariek tartea txikia zala, oso segundu gutxi banatzen zituztela elkarren artean, beraz ikusi behar genuen, aukera zuten alde egiteko, 14 segundo besterik ez Paretari, 15 Perikasi, beraz segundo tarte horiek berreskuratu behar zituzten katalanak, bitartean eraso bat, hortxe duzue, lasterketa burua bilatzen zuten txerrindulariek, Antonio Ramirez zan, Juan Jimeno taldeko txerrindulariaren erasoa, baina tropelak ondo kontrolatuko zuen, gaurko eguna tropelean zailkapen nagusiko txerrindulariena izango zen eta eurek kontrolatuko zuten etapa osoa.
hortxe ditugu, dagoeneko lehenengo mendate ura, Urduliziko mendatea gainditu zutenean, Berlirri bere egun honetan ere, Bilboko itsasadarrean parean ibiliko ziren, eta hortxe ikusten duzue, Ruie Pareta, Erasora, orain Joel Munte, Purito eta Desantalea oso lehiakor eta egurra emateko prest. Atera zen gaurko etapan, eta ikusten ari zarete, uneroko erasoak ez bakarrik Perikasekin eta Paretarekin, txerrinduari pila batekin ibiliko ziren Erasora, lasterketa burua orain tropelarentzat. Alkol Alvarez une oro oso adi ibiliko zen, kilometro gutxi kakotxartean ziren, 75 kilometro kontrolatzeakoak dira, eta orain Iker Kolmenero, Lujando taldeko txerrindularia dugu Erasora pasatzen, eta ikusi berri dugu, atartea irekitzea zuen. Eta berriz ere, Leioako mendatera iristear zirenean, beste eraso bat Adria Perikasen partetik, bere gurpilera bikain atera zen Alkol Alvarez, baita ere Marco Martin, MMR Akademi taldeko bilbotarra, hortxe duzuen Marco Martin erasora pasatzen, sprintean ere mendiko puntuak lehiatzen, Adria Perikaz ere mendiko sariaren liderra zen, eta, ikuskuzuna ematera etorri ziren eta ematen ari ziren txirrindulari guztiak, eraso asko eta salkapen nagusia hasieratik lehiatzen ikusi genuen itzuli honetako azken etapa honetan Leioan dagoeneko 30 kilometro inguru beteta, eta pentsa zenbat ihesaldi saiakera eta eraso garrantzitsu ikusi ditugu salkapen nagusiko txerrindularienak, eta hemen beste txerrindulari batzuk ere protagonista izaten saiatuko ziren. Dani Eras, Gastronomia Baskara taldeko txerrindulari bizkaitarra pasako zen Erasora, oraintxe 32. kilometroan zeudela txerrindulariak, lasterketa erdia betetzen ari ziren, berriz ere helmugatik pasako ziren orain, eta berriz ere Bilboko itsasadarrera jetxi eta gero, hementxe dituzu, eta arteko helmuga izango zuten Leioa parean, eta berriz ere Leioako mendatea igo barko zuten, batzutan igotzen zutenean mendiko saria zen, beste batzutan ez, baina hanketan une oro mina eragiten zuen mendate honek, Leioako mendate honek motza zen, ikusten duzue herri edo herrigunean zen, baina begira, zer nolako indar erakustaldia egiten ari ziren. Purito eta Desantaleko txerrindulariek, Adria Perikaz bikain erasoa egiten, baina batez ere bikain ibili izana, Alkol Alvarez izan zen, Lupta Grupo Xime taldeko txerrindularia, berak bazekien zeintzuk ziren bere arerioak, eta ezin zuela baimendu ez Perikaz ez Pareta alde egitea. Baina Katalanetaz gain, jende gehiago zegoen erasora pasatzeko, hementxe Marco Martinen eraso bat ikusten genuen, Euskalduna lehenengo bi egunetan ez genuen asko ikusi, baina gaurkoan gaurkora erasora pasatzen ari zen, eta oraintxe berriz ere jetxera honetan tropela asko txikituta zegoen dagoeneko, eta orainik ere asko zekan txikitzeko, baina ikusten duzuen bezala oso luze zijoan, eta salkapen nagusiko txerrindulari guztiak edo gehienak aurrean zeuden, Pareta, Perikaz, Alvarez, baita ere Marco Martin, Peio Albizua, Lujando taldekoa, Igor Iriarte egia da gutxiago ikusten genuela limusin taldeko txerrindularia, eta orain Pareta pixkat atzera geratzen ari zen, orain erasora pasatzen ari zirela txerrindulariak, eta berriz ere gora bera eta gora berriz ere Leioako mendatea igotzera.
Erasora une oro pasatzen ari ziren txarrendulariak, hortxe zuzenean Ektor Alvarez tiraka, Perikaz eta Albizua bere gurpilera, baitare Marko Martin, Odein Muñoz ere bertan zegoen, eta ikusten duzu, Perikazek ez ziola atxenik eman nahi Alvarezi, eta eraso egin behar zituzten, orain Oier Kolmenero da, Lujando taldeko txerrendulari txikia, aurrean ibiliko zena eta azkeneko aldiz, eta berriz ere, Perikazen beste eraso saiakera txiki bat, urduri jarren zuten Alvarez eta urduri jartzen ari ziren, baina momentuz bikain defendatzen ari zen txerrendulari Espainiarra, eta oraintxe eraso bat, Dani Eraz berriro ere erasoan, Perikazek tartea ireki, eta orain bai, adibidez, Ektor Alvarezek metro batzuk galduko zituen, tartea irekiko zuten, Igor Iriarte ere bertan zegoen, limusin taldeko txerrendularia Perikaz tiraka, baina ez zuten lortuko tartea irekitzea, berriz ere tropela batera joango zen, eta orain Saxun taldeko txerrendulari baten erasoa, hortxe duzue, Ferran Prats, Saxun taldeko txerrendulari honen saiakera, talde guztiek bere minutuak nezituzten lasterketa buruan, kamera aurrean, eta orain bai 7 kilometro geratzen ziren, oso kilometro gutxi helmugarako, eta azkeneko 2 igoerak zituzten, Leioako mendatera eta geroago egin beharko zuten errepidestuko malda gogorrean, eta Leioako mendatea zinezen laster, Perikaz eta Marko Martin izango ziren erasoan ibiliko ziren txerrendulariak, hortxe duzue Perikaz, Marko Martin, Pello Albizua, eta Ektor Alvarez bai, pizkatatzerago ikusi izan dugun arren, hortxe itxasadarrean parean, ondo erantzungo zion Perikazen eraso berri honi, eta pizka berandugo bada ere lortuko zuen bai. Perikazen taldetxoan sartzea, baitare Miguel Ziunge, eta Perikazek amorrutasunez eta indarra askorekin tropela lehertzea lortuko zuen, Ektor Alvarezi kostatuko zitzaion bai hauek jarraitzea, lasterketa buruan 3 txerrendulari orain, Adria Perikaz, Marko Martin eta Miguel Zifre, Zafiro taldekoa, eta gogoratu Perikazek 15 segundoko galera zuen Alvarezekiko, hortxe zetorren Alvarez, oraindik ere ez genituen 15 segundo, Leioako mendatea azkeneko aldiz gainditzear zeudela, Marko Martin ere bilbotarra oso ondo, eta Ektor Alvarezek ez zuen amorerik emango, hortxe duzue, tartea itzi nahian, baina oraindik ere 5 kilometro geratzen ziren gutxi gora bera, 4-5 kilometro, eta aipatutako malda gogor hori gainditu behar zuten, tropeltxo bat antolatzen ari zen talde honen atzian, eta ez zeuden momentuz. Ez genituen 15 segundo, eta momentuz Ektor Alvarez bikain defendatzen ari zen sailkapen nagusia. Hortxe azkeneko kilometroak, Ektor Alvarez taldetxo batekin aurrekoak harrapatu nahian, gogoratu Miguel Zifre, Marko Martin eta Adria Perikaz azterketa buruan, orain bai batuko ziren eta helmugan Marko Martin, euskaldun baten garaipena, 2. Perikaz, 3. postua Miguel Zifrerentzat eta 4. postua modifikazio gabe Ektor Alvarezentzat, baina dena dela errenta txiki izan zen, beraz, sailkapen nagusia Ektor Alvarezentzat izan zen, 2. postua Adria Perikazentzat eta 3. postua Ruye Paritarentzat, hau izan zen 2022ko txumaren oroimenezkoaren sailkapen amaierako sailkapen nagusia amaieran, eta hementxe hainbat txerrendulari helmugan sartzen, azkeneko mendate horrek ederki estutu zituen txerrendularien hankak, eta esan dizugun bezala, euskaldun batek lortu zuen garaipena txumaren oroimenezkoaren azkeneko etapan, Marko Martinek eskuratu zuen etapa bilbotarra etxean lehiatzen ari zen, eta horren bestez baita ere lehenengo euskalduna izango zen sailkapen nagusian
Marko Martin Igor Iriarteri azkeneko gunean jota kenduta. Hementxe txerrendulari gehiago eta gehiago sartzen eta orain goazen entzutera. Etaparen protagonistetako bat, Marko Martin Cuevas bilbotarra, etapa irabazlea eta lehenengo euskalduna sailkapen nagusian. Bueno, pues comenta cómo ha ido la etapa. Bueno, pues ha salido muy rápido, ha habido muchos ataques, sobre todo muy rápida la etapa y muy dura. Vale. ¿Cuál ha sido el momento clave para ti? El momento clave ha sido el muro, que era muy importante colocarse bien y ya de ahí arrancar a tope y hasta meta. Vale. ¿Cómo ha sido un poco los 3 días? ¿Cómo valoras tu experiencia aquí? Al principio me ha costado, los primeros 2 días no iba bien y he perdido tiempo, pero bueno, hoy ya me he encontrado bien, el cuerpo me ha dado la vuelta y hoy ya muy bien. Hortxe genuen Marko Martin Cuevas bilbotarra, lehenengo bizkaitarra ere zana, baina etapan lehenengoa izan dakoa euskaldun batek. Etapa irabazta beti plusgarria da, hortxe duzue bai, etapa zailkapena, eta tarte txikiak genituen, beraz Adria Perikasek ez zuen lortuko, eta hortxe duzue. Bai, Hector Alvarezentzat 2022ko txumaren oroimenezkoa, hortxe duzue, Leioako alkatearen eskutatik, maiota eta garaikurra jasotzen, eta Nabel Landa berangoko alkateak emango zion, jarriko zion Hector Alvarezi txapelarekin noski, eta maiota horiarekin Hector Alvarez 2022ko txumaren oroimenezkoaren garaie nagusia hortxe amaierako sailkapena, azkenean Marko Martin eta bigarren euskaldunare 5. postuan Mark Quintana izango zen, mentxe lehenengo euskalduna Marko Martin, 8 segundotara Aimar Quintana, 27 segundotara Alex Beristain, Ulmako txerrendularia, lehenengo bizkaitarra Marko Martinaren, noski, Bizkaiko Federakundearen eskutatik jasotzen saria, 2. postuan Jordan García, 3. postuan Aritza Allende, eta mendiko saria ere ikusi behar dugu, Hector Alvarezek eskuratuko zuen maiotori 17 punturekin, Adria Perikas 2. eta Ruye Pareta 3. tarteko helmugak ere Purito taldeak eskuratuko zituen lehenengo eguneko puntuekin ere, Jon Barrenetxea profesionalak emango zion Marti Pratginestosi maiota eta garaikurra, eta Adria Perikasek erregulartasuna eskuratuko zuen 3. lehenengo eta 2. egin da gero txumaren oroimenezkoan, herriko lehena, baketaldeko lehenengo txerrindularia, noski, eta baitare noski taldekako sailkapena Purito eta Lesan taldeak, Purito eta Lesan Nuria taldeak eskuratuko zuen zuzendariekin eta protagonista guztiekin, hementxe genuen taldea, eta noski amaitu baino lehen guazen protagonistak eta garaien nagusia entzutera. Pues ha sido una vuelta muy dura desde el primer día ya, donde se pudo sacar diferencias desde el primer día. El segundo día también sacamos diferencia en una etapa muy dura, con unos muros impresionantes aquí, con todo el paisaje. Y ya hoy la etapa reina para mí, que era la más larga y la más dura, donde en el último puerto no he podido aguantar con los mejores, pero entrando ya al último muro he podido contactar con ellos y ya en la última rampa he intentado que me saquen lo menos posible para intentar ganar la vuelta y hasta meta a tope a ver si ganaba la vuelta. ¿Cómo te sientes tras haber ganado esto? ¿Está genial? La verdad es que me siento muy bien, me gustaba mucho esta vuelta. Desde pequeño he visto ganar a gente que conocía desde casa, Eugenio, y dije que esta vuelta me gustaba mucho ganarla. Me quedé con la miel en los labios del año pasado, que gané una etapa, pero la general por 2 pinchazos no, pero este año sí que he podido y me ha gustado mucho. ¿Cuál ha sido la etapa más dura para ti de todas? Para mí ha sido esta tercera etapa, con la acumulación de kilómetros de la primera y de la segunda etapa y la exigencia del recorrido en bucle de aquí de las universidades que ha hecho la vuelta muy dura. Pues muy bien, ha sido una etapa muy nerviosa que desde el principio ha habido muchos ataques y muy dura, se ha salido muy rápido. A falta de una vuelta
he arrancado aquí abajo en meta y me he ido con otro corredor y hemos continuado hasta que nos han cogido en la entrada del muro y en el muro hemos vuelto a arrancar y hasta meta a tope, a intentar coger el amarillo, pero al final no ha podido ser. Vale, ¿cómo ha sido un poco tu valoración, un poco todo? ¿Estás Pues muy contento? bien, la verdad que todas las etapas me he encontrado muy bien. En la primera sí que es verdad que perdí un poco de tiempo en la bajada final de la primera etapa, ya que me corté, pero no, la verdad que muy bien. Vale, bueno, nola ikusi duzu etapa, nola ikusi duzu? Bueno, etapa oso azkarra, hasieratik movimiento asko, eta bueno, lidera oso defendido jo, Purito ekipo kontra, eta zer esanik ez, erabazteli oso merezi dut erabazi duela uitzule hau. Nola ikusten dituzu hemengo gaztiak? Bueno, nik ez dut asko ikusi, baina karreran pelotoen atzien ibili naiz, baina bueno, nik uste dut ondo, baina ez dut aurri naiz ibili asko. Giro ona, ez, hemen lehioan? Bai, girue espetakularra, organizazio espetakularra, eta egunepe oso politak izen dire, eta zer esanik ez, karrera mundiala. Hau izan da 2022ko txuma, eskerrik asko gurekin disfrutatu izanatik, eta seguru hurrengo urtean ere zuekin egongo garela. Eskerrik asko!